Ibiltari aritu gara musika zuzenean telebistaren saio berri honetan. Bilboko Power Records musika denda ederrean egin dugu hitzordua bere abeslariarekin. Erik Berganza eskutatzen da izen honen atzean, eta zaunka datoz harin diskoa kaleratu berri du giro akustikoetan. Errepidea hartu, furgonetako irratiko volumena igo eta Leitzako bidea hartu dugu Katez talde gaztea ezagutzeko. Zain izeneko disko berriari buruz aritu gara luze eta zabal. Honekin guztiarekin batera, albisteak eta asteburuko agenda txikia. Bilboko Power Records musika denda ederrean egin dugu hitzordua Erik Berganza bizkaitar musikariarekin. Urteak atzera, hainbat hardcore punk taldeetan ibilitakoa da, eta egun Estregaia taldean aritzen da bajua jotzen. Abere izenpean dabil orain, berak sorturiko kantuak bakarka aurkezten, bestelako musika giroetan. 7 kantuz osaturiko zaunka datoz harin diskoa kaleratu berri du. Musika munduan aspalditik zabiltza, aurretik musika talde askotan ibilitakoa zara, gaur egun ere Estrikaian jotzen duzu bajua, aipatu ditzagun zure hastapenak. Bueno, imaginatzen dut mundu guztia bezala, azten denean, gure kasuan 13 urtekin, gitarra hartu eta jotzen ikasi, eta hasieran egin genuen institutuko lagunekin taldea, gerora Hartzakeko gitarista izan zen Mariorekin egin genuen lehenengo taldea, Out of Control bere garaian, Odolaz Blai, Ilaiari, Hartzak, Estrikaia etorri zen ere, eta... Imaginatzen dut, zure etxean gitarra guztiekorekin, hasi zirela gaur egun aurkezten izan diskoko kantuak sortzen, ez? Nola eman zenuen pausua talde batetik jotetik, bakarkako bidea egitea? Bai, zu diosuna, etxean jotzen zabiltzan kantuak dira, apurka-apurka zan nuen, hemen badago disko bat egiteko, disko bat, kantuak badaude, eta egia esan musika entzuten ez duzuela, kaina da musika gogorra bakarrik entzuten, eta garaian entzuten genituen punk eta hardcore talde askok, zituzten ere haien abesti akustikoak, orduan ere hor, ikusi nuen, hau gustatzen zait, baina ere gustatzen zait abestiaren bertsio akustiko orduan, hortik badator ere. Zure izenean aritu beharrean, nahiago izan duzu izen goiti bat jarri zure musika egitasmoari, zergatik? Bai, egiten zitzaidan, arrotza eta arraroa nire izena jartzea musikari edo taldeari edo diskari, orduan nahiago dut ez izen bat jarri edo talde bat izango balitz bezala, musikari, kasunetan proiektu honi izendatzea. Bakarlari bezala zatoz orain, gitarra akustikoa, ahotsa, bakarrik taula gainean, format horretan taularatzen zara, baina esango nukenik agian bakarlarien eragina baino nabaritzen zaizu da musika taldeen eragina batez ere igual, 80 hamarraldiko, rock, alternatibo, grunk eta estilo horietako giroez guztita zatozela, ez? Bai, horregatik ere estilogatik galdetzen dizutenean, eta da folk edo kantautor, zara, eta nik egia esan, ez nuke sekula holan izendatuko, eta zuk diosuna, batez ere eraginak dira, bakarrienak baino musika taldeena dira eraginak, Dinosaur Junior, batez ere eta zehazki, bai Jay Mastizek egindakoa, bai Lou Barlookek egindakoa, bakoitza bere daien bidetik. Hot Water Music ere, hor ikusi nuen talde horrekin, hardcore punk egin dezakezula, baina ere buelta bat eman, eta abesti horiek ere akustikon jota, intentsitate eta jarrera berarekin. 7 kantu bildutuzu zure estreineko disko honetan, zaunka datoz harin izena du,
eta esan daiteke agian nabarmentzekoa dela distortzioaren presentzia bai ahotsetan eta bai gitarran. Distortzioa disko osoan aurki dezakegu, ez? Bai, nolabait, asmo hori zen ere, bai, kantuak hasieran oso biluzik zeuden eta bueno, nahi nuen ere distortzioa. Osa, zikintasun hori ez galtzea. Normalean igual disko akustiko bat hartzen duzunean ez duzu espero distortzioa egongo denik, baina bueno, ez nuen hori galdu nahi. Zuzenean, nola planteatzen dituzu kantuak? Berdin, formatu berdina daiko zara, gitarra akustikoa, distortzioak, hori da formatua? Ez, zuzenean gordin. Gitarra eta ahotsa trampa barik. Diskan ematen du, igual badaudela trampa asko, baina egia esan, ahotsa doblatu da, bikoiztuta, reverb eta akaso chorus pizka batekin, baina ez dago trampa handirik, orduan zuzenean nahiago nuen egin dituen saiakera batzuk, distortzioa sartuz eta, baina hobe diska gauza bat izatea eta zuzenekoa. Diskoan kolaborazio bakar bat duzu, baina garrantzitsua gauza oso guapuak egiten ari den Mobydik izan zenuen kantari zurekin kantu batean, benetan ederra kantu hori. Bai, mila esker. Bai, eneko asko miresten dudan pertsona da eta laguna da ere, eta nahi nuen bere ahotsa izatea, eta kantua egiten den bilela, esan nuen, hemen ondo geratuko litzateke enekoren ahotsa. Eta gero denbora aldetik oso larri ibili nintzen, baina gero estudioan nengoela Anderrekin komentatu nuen, eta dituko diogu ea zer dioen, eta bai. 7 kantuetatik azkena, bateria, gitarra eta bajua entzun daiteke. Plantatu dituzu agian kantu hauek banda formatura eramatea aurrerantzean? Hasiera batean ez. Izan ere, kantu hori, aspalditik neukan baju riff bat, eta etxean bateria gehitu nion, eta gero akople eta gitarra soinuak eta, baina aurrerantzean batek daki. Hori aipatu behar nuen, nagusiki bajua jo izan duzulako zure musika bidean, gaur egun ere estrikaian ere lausokak aszentzen dituzu, konposatzerako orduan gitarratik abiatu zara? Bai, normalean kantuak egiterakoan gitarrarekin abiatzen naiz, gauza konkretuak ez badira edo riff zehatzak ez badira, adibidez kantu hau azkenengoa, kantu horren muina da bajua, orduan hor gitarra painketak eta karrik, baina normalean kantuak egiterakoan gitarrakin. Diskoa kalean, aurrerantzean, zuzeneko emanaldiak etorriko dira. Nondik nore ibiliko zara? Gaur adibidez, Power Records dendan ariko gara, denda bitxi eta berezi hemen Bilbon, gustora mateko lekuetan ere aritzea, ez? Bai, Power Records beti aniko denda bat, txikitatik ez, baina gaztetatik ezagutu ban denda, eta asko miresten dut ere leku hau, eta esan nien, ea posible zen hemen egitea aurkezpena, eta baiezkoarekin hemen gaude. Eta hemendik aurrera, ikusiko dugu, Euskal Herriko hainbat lekutan, agenda hartu, eta noiz eta non den posible jotzea, eta Imaginatzen du, kantu jotzeko leku aproposena, gaztetxeak, taberna txikiak, intimitate pixka dauden lekuak izango direla holtza handiak eta poko pila batekin baino, ez? Bai, hori da. Horren txiki izan da, taberna txikitan, areto txikitan, gaztetxetan, gure betiko lekuetan ere, baina bai, leku txikia batean. Hemendik aurrera, zuzeneko horietan ikusiko dugu elkar, eta bitartean, esku artean izango dugu, zaunka datozarin, disko ederrau, bere, musikarien eskutik. Eskerrik asko. Okai, zuei. Venga,
Geruzaka, metatzen doa memoria, burukale, horma hilerri guztietan, baina denbora, burpil bada maldan behera, iragana putzu beltzetan itotzen duena, gertakizunetik kontakizunera jauzia, beti borreroan heldumaren eskuetan ezkutatu, taldatzeko libre direnak, pozoia dira, gure dalontzietan, ez dakit nola heldu naizen ona, ez dakit nola heldu naizen ona, poltsikoak utxik buruan beruna. Nafarroako Leitza herrian egin dugu hitzordua Katez taldeko kideekin. Bertakoak dira eta bertan duten txegu lokala. 2013 urtean abiatu zuten musikabidea eta dagoeneko 2 disko kaleratu dituzte. Estudioko azkelanak Zain izena darama eta musikalki metalcore melodiko bezala defini daiteke. Taldekideekin luze eta zabal solastu gara disko berriaz. Katez taldearen lehen diskoa begitsuak izan zen. Atzera begira jarri ditugu diskorri buruz solasean. Diskoa prestatzen hasi ginenan, hasi ginen kontzertuk joaz, minio bersio batzuk sartu, eta pixkanaka landu ginen diskoi, eta gure aurreneko pausoak ziren, da oso guztu handu ginen, grabazioan eta hola, Iruñen grabatu ginen, da guaingo bigarren diskoa prestatzeko eta ongi eta esperientzioik eta... Lehen disko horri esker, Gaztea txapelketaren entzule sari eskuratu zuten. Sariak taldean izan zuen garrantziaz galde egin diegu. Ez naiz oso ongi akordatzen ja garaio inolaz, Gineuden momentu baten, kontzertu lortu nahi ginuz dela, ilusio horrekin, jotzen zeitzeko, hasieran Julenek esan duen bezala, hasi ginen bertsioak jotzen, kantak asmatu, disko atea, eta gineuden ja kontzertu jo nahien, eta atea zen aukera hori, guain arte beti guztien ginuzen, aukera bezala zabaltzeko musika, nola hor jotzen zuen taldek, jendek aitzen zuen, ikusi ginen, apuntatu ginen, eta izan zen gehien bandik uste ilusioa auki ginen, ez ginen uste dut zateako zenik, baina saikatu ginen, eta gero, denan latan esker, irabazen ginen publikoan sarie, eta aukeran jotzeko, nik uste prezin dozo jakin gero azkenen horrek ze bide iriki dizkizon, baina, bueno, kontzertu bat zukatea zaizkidu, eta Zain izeneko disko berria landuaga dator. Kantuan estrukturak, gitarren lanketak, ahotsen uztarketak, lan desente egin duten seinale. Urte bete pasa ginen gutxero era 8 kantadik asmatzen. Nabaritu ginen aurreneko CD-etik bigarrenea, esperientzia gehiago ginula nola sortuz, gustatzen zitzaion gehiago. Aurreneko zen gehiago, puskek eta hartu eta moldaketa bat onla batek eta gero ikusi da, bigarren zaren ikusi dura gure estiloa zein den gehiago. Eta diferentea eta nire iritzin politu bat bigarren CD-a. Aurreneko diskoak grabatu ginen Alakranian, Iruñen, eta bigarren hau Altsasun, Franekin, itxura estudiotan. Eta guztu horre bai, denbo gehiokin hartu ginen, eta igual hau ginen. Eskerrak emanen bideo bai, beraien esperientzia ere bai utile izan zaiu grabatzeko garaien eta gauza asko ikasi ere bai. Gomendio asko ere bai eman dizkiute.
Diskoa maiatzean ikusi zuen argia eta udan aurkezpen emanaldiak eskaini dituzte. Zuzenekoetan izandako sentsazioei buruz aritu gara. Etengabe gineuden pentsatzen, kantak asmatzen, ez? Ez ginulako, nahi ginulako aiatu kontzertu oso bat jotzea gure kantakin, ez? Eta guen ja aiatu denen 2 diskoa 16 kanta, ja kontzertu bat jotzeu gure kantakin, ja finkatu bageio kontzertura. Orduan, oraindiken ez du jotzen nik uste jo nahiko ginuken estiloa osota edo oraindiken ez gaiatu osota gustoko horta. Osea, hori alde batetik ona da, ze ikusten da seitzeko gogoa daukeula edo orduan ez dakit gure representazioa den, baina bueno. Begia ireki, eguna ikusi, kapere bueltaka, nora ertzean abin, damaiera biztan, berriz hasieran, saiatu arren, ezin buelta man. Zango kontzeko limpiazko guantaria. Musikalki metalcore melodikoa lantzen dutela esan daiteke, beti ere abarduraz. Guk entzuten du musika, Ameriketako musika, Inglaterrakoa, musika ezberdin asko entzuten dut, eta oiken ez antza, badaukegu nik uste, baina nik uste saiatzen nahi gala zerbait ezberdin egitean euskal musikan barrenen. Ez da ikusten gaur egun olako estiloko musika talde asko, eta berri ekartzen. Taldeak 2 abeslari ditu, hor datza taldearen identitate puntua. Unaiek ahots gordina du, oihularia. Markelek berriz, melodikoagoa, goxoagoa. Bueno, azkenen bai hori izaten da, bakoitzek igual tiratzen dion estilora, ez? Gehiago, adibidez, Unaieri gehiago gustatzen zaio musika gorragoa dena, oiuk edo izaten dienak, eta nahi bastante gustatzen zen melodikoa izaten dena, ez? Eta azkenen igual saiatu bat talde bezala binarteko lotura aurkitu edo zeratxe gustatzen zaiuna bilatzea, o itxea zeratxe gustatzen zaiuna, eta pizkanaka lortzen nahi gani guzte, bik azkenen komodo sentitzen gan leku baten egotea, eta gai baten ingurun guztu baten gana. Azkenen reflejatzen da hor, adirazten du, saiatzen adirazten bintzat, daudela estilo pile bat diferente gaitzen ditunagu, igual batzuk entzuten du musika gorragoa, beste musika mota bat dela lasaiagoa edo. Eta azkenen saiatzen gabitena, tala bat adirazten gure musikan, ez? Markelekin melodikoa eta lasaiagoa, eta unaiekin momentu kaieragoa. Erakustea posible dela azkenen, hainbat estilo juntatute, lortu itxekela denan gustorako musika mota bat. Utsitako ate guztiak zabalik, apurtuz egarri zazna, amestuz zabaldu, ostindu gabeko egoak ireki. Utsitako ate guztiak zabalik, apurtuz amestuz. Jorratzen duten musika estilo honetan, gitarre garrantzi handia dute. Taldearen hastepenetatik, sendotu eta oldartu direla esan daiteke. Azkenengoaz, garbi gineuken, nahi ginula musika estilo bat, base oso sendoa zeukena. Eta gero horregi lautzen zizkio, detaile edo gitarra ez punteo edo ez da zen. Detaile txoik, azkenen liraintzeko pixkoa, batez oso garrantzitsuen base oso gordin eta gor batik ja. Eta azkenen, Julen bajista Mikel Tani, kala beste gitarrista, gabiltze bilatzen material aldetik eta teknika aldetik eta hori nola lortu den baskoia bidea. Eta nik uste bigarren zeden lortu dula hobekio aurreneko zeden baina, eta nabaritzen da diferentzia alde hortatik. Eta gaude hendiken bilatzen ez, baina bideonetik goazela uste dut. Areto txikietan aritzen dira ohikoan. Alta, udo honetan herriko jaietan jotzeko aukera izan dute, talde ezagurekin agertokia partekatuz. Azkenen, nabaritu dura uda hontara, ez ditu joan gurtenen askoze kontzertu gehiago, baina baino ditula plaza handigo batzutan, eta askoze zutagarrekin dugu, talde honakin dugu ere bai. Orduan aukera hobegoa edo izena zabaltzeko egiten dut. Orduan igual bai dela CD berde nolabait
emaitze edo lan horren emaitze bat ezela. Ez dakit, ez daiteke beste zeretu, orduan pozik gaude lortutik, kontzertu hona gaztadielako. Gero gaztetitan beti kontzertu bilatzea, ze oso leku itxi eta oso beroa eta oso bertakoa. Oso familiarra da, orduan. Ezberdinik bihotzeko. Leku ezberdinik. Plaza muta jotzea beti da plazer bat, ekipoa oso da, leku asko dakezu. Katez bezalako taldeek ez dute erraz musika mundu honetan aurrera egitea. Zein oztopoekin egin duten topo galdegin diegu. Bai, gehien bat kontzertu ez dira asko ateatzen, gaur egun gure estiloko musika ez da gehien entzuten dena ez Euskal Herrin ez mundu mailan. Da, orduan gu adibidez autogestionatuta dena gure bolsillotik eta guk lortzen dituen dirutatiken organizatzen du. Eta egi esan ez da erresa gaur egungo musika arloan gure estiloakin aurrera ateatzea. Lekutxo bat ikazupen, azkenean musika estiloen batez ez. Edabidek zabaltzen duen musika estiloa eta dena daki bestela gure musika mota, eta gu bezala talde askori pasatzen zaio bertik. Orduan, garbi dauke zaie dela zabaltzea gure musika, jende gustatzea eta kontzertu lortzea pesorron barioz zara zaie dela, ez? Baina, bueno, gure lanakin oso pozik gaude eta sentituko kontzertuak ematen. Guretzako hobi bat. Aukera den eurero, guretzako hobi bat, hendik ez da lana bihurtu. Eta egun marten igual lortuko du. Sentituko dugu gaurra. Azkenen askotan bai ikusten da jendek nahiago seguro da joan, ez? Pues betiko talde mitikoak, betiko melodik, baina ez dakit gizona bai gustatu da zaizkizona, eta azkenen talde berri batengatiken apostatzea edo beti zailegoa izaten da, eta ez dakit saiatuko nahiko ginuke prejuizioik edo pixkoa alde batea utziarazten jende, eta erakustea talde tipike bai fuerte heldu gala, eta Jimmy Muelles kantautorea eta Gabriel Mesado txelojolea Urretxuko Santa Barbara terpetxean ariko dira zuzenean irailaren 24 arratsean. Emanaldia giro akustikoetan burutuko da, non Jimmy Muelles musikariak Ladridos de Pájaro diskoa aurkeztuko duen. Tienes nada, solo cosas dentro, de las que además te estás arrepintiendo, un diálogo con el que está muriendo. The Bushwhackers taldea Euskal Herrin izango da datozen egunotan. Frantsesak dira eta euren doinuetan rap soul, rhythm and blues, rocka eta funkaren barrena ebiltzen dira grobe handiko harimaz. Irailaren 23an Eibarren izanen dira zuzenean, Koliseo aretoan. That money rules everything. Don't you ever know now that money ain't got everything. Cause it's what you are, not what you got that really even means. Now that you say what you want to say, and now that you do what you want to do, well, there's all that you... Egunotan udazkeneko bestak ospatzen ari dira Lapurdiko Bidarte herrian. Ostiral gauean, Danakil eta Esian ariko dira zuzenean. Danakil taldea Paris hiritik dator eta musikalki reggae doinua jorratzen ditu. Esian taldea berriz hardcore melodikoa, punk rocka eta giru poperoak lantzen ditu, haize sekzio indartsu eta koloretsuarekin. Me tell you back again, Danakil is back again. Retour dans l'arène, on est venu mettre sa bad again. Pas la peine d'atteindre la salle, on reprend la scène. 5e album qui résonne dans les bacs.
Kanadako Vancouver hiriko The Real Mackenzie taldea Euskal Herrian ariko da kontzertu bakarrean. 1992. Urtean sortu zen banda eta Eskoziako folk musika herrikoia punk estiloarekin nahazten dute. Celtic punk bezala izendatuz beraien doinuak. Irailaren 22an Gasteizko Jimmy Jazz aretoan ariko dira zuzenean. Emanaldia, The Hiedra talde bizkaitarrak zabalduko du.